lantzen. Hau da, egon dela 3 bat urte hasi ginen lantzen, eta Oiartzunen gertatu ziren, gerra hasieran gertatu ziren hainbat gauza, pixkat lekuak kokatu eta haik seinalizatu, eta haitan jarri ditugu panelak. Bueno, gu ez gea aurrekari, beste lekutan ere egin da horako iniziatiba bat. Baina Oiartzungoa, nola, gerra hemen hasi zen, Oiartzunek bereziki merezi du, gauza asko ditulako erakusteko. Orduan, 15 bat leku seinalatu dira, 15 dielako ez, askoz gehiago dira, baina pixka bat esanguratsuak edo jendea lekuan bertan sensazio edo zirrara hori sentitzeko lekuak 15 bat dira. Eta hor jarri ditugu panel batzuk. Guk 15 puntua hoitatik igual azpimarratzeko interesa, dena dakate interesa ez, baina gehiena daukatenak izan liteke Oiartzungo kanposantua. Zergatik Oiartzun kanposantuen fusilatu zuten gizonezkuk eta emakumezkuk 100.000 gehiago, eta Gipuzkoan izan duzen bigarren herria Hernani ondoren gehienak hiltu zutenak, eta gero baita ere gaur egun kanposatun bi fosa aurkitu genituen, eta gero baita ere Pikoketan fusilatu zituzten beste 8 lagun, eta hori izan duzen gerra hasieran. Derrak, informazio badute. Gu urte pila bat amazkigu, 19 urte amazkigu lanian, eta gure berri badute, eta iritsi geha. Jendeak zerbait badaki, baina orain behar duna da, erakutsi, nun dauden leku horiek jakitea, eta horren berri izatea modu erres batean, ez? Hemen ditugu triptiko batzuk. Oke ongo dira, doainik udalan, momentuz udalan nahi duenak guztiak hartzeko, eta hemen dago mapa bat, Oiartzungo herritan, non dozten kokatuak. Eta gero hemen, baita ere, daude 15 zantiogun 15 puntu horiek. Orduan hemen ikusten da, adibidez hau lehenbizikoa, Arizmende hau izango litzake, hasiera. Eta hemen jartzen du, pixka bat ze gertatu zen. Eta gero QR-ekin, sartzen zea, patin txiki gure paginan barruan, eta han dakazu Arizmendienen gai guzti honen informazioa. Eta hau bezala, 15 puntutan. Eta, animatzen dugu, bai Oiartzun jendea eta bai Oiartzungoa ez dena, bisita hor egitea.